Ongi etorriak OGUMeneko saio honetara. Gaurkoan emakumeen gorputzaren merkantilizazioaz arituko gara eta konkretuki haurdenoaldi subrogatuen edo alokairu sabelen auzian sakonduko dugu. Izan ere, duela aste batzuk Itaiatik agerraldi bat egin zen Bilbon, bertan ANACER erakundeak egindako kongresuaren hasieran, erakunde hau da laguntza bidezko erreproduziora dedikatzen den klinika pribatuen erakundea, eta bertan hainbat adierazpen egin ziren, ez? Horien artean, merkatu honek izaten ari duen gorakada, bertara jotzen duten emakumeen pobrezia eta esklabutza egoera, bertatik etekinak ateratzen dituzten agentziak eta bar. Eta gaurkoan gurekin Naia gonbidatu dugu, gaian gehiago sakondu ahal izateko, ongi etorria Naia. Bueno, gaiak polemika sortu du, baina goazen pixka bat hau kokatzera. Nola kontemplatzen da legalki fenomeno hau? Bale, hor pixka eta auzia gure testuinguruaren baitan kokatzari begira. Aste aipatzen, Espainiar estatuan praktika hau legala ez den arren, zenbait alderdi politikok batez ere Ciudadanosek bultzatuta eta martxan jarri dutela da lege proposamen bat, eta bai badagoela martxan herri ekimen legegileren bat praktika hau legeztatzeko. Hor pizkatzea astearren, esan duan bezala, Espainiako legediak alokairu sabelak debekatzen ditu, eta horren arabera bi modalitatetako kontratuak, hau da modalitate altruistakoa eta ekonomikoki edo komertzialki ordaindutako modalitatea bai nuloak dira, kontratu horiek nuloak dira. Kontua da, liberean ez dela debekatzen praktika hau legala den herrialde batera joatea, bertan egitea eta gero aurrarekin bueltatzea Espainiara eta bertan inskribatzea registro zibilan, ez? Eta zentzu horretan ezin da esan zentzu ertxio batean debekatuta dagoenik, ez? Espainiar estatua izan ere ez du inolako ondoriorik suposatzen. Hor, bebai Espainiar estatuan harturiko azken erabaki legalei dagokionez edo, auzi hau arautzen duen 2023ko lege organikoaren arabera, ezarri zen neurri bat, enpresa eta agentzia hauen publizidadea debekatzeko, eta horre bai azpimarratu behar da, agentzia hauen webgune eta orrialdeak aktibo mantentzen jarraitzen direla, eta ez da zer gertatu, ez da inolako ondoriorik egon. Dena den eta honekin bukatzeko, galdera honekin, ezin zaigu ahaztu fenomeno hau testuinguru espezifiko batean ematen dela eta baldintza batzuk baimenduta, ez? Hau da, azken hamarkadetan batez ere ikusi dugu nola estatu batuetatik kanpo ere haurdun geldituko diren emakumeen eta guraso izateko nahi hori duten bikoteen arteko bitartekaritza lana horiek egiteko enpresa eta agentziak izugarri areagotu direla, gero eta gehiago publizitatzen ari direla, eta inkluso izugarrizko aurpegi zurik eta egin zaiela, ez? Eta hau fenomeno eta baldintza konkretu batzuekin ulertzen eta justifikatzen da bakarrik, ez? Izan jaiotza tasa baxuak, familia egiturak eta berriak, antzutasunarekin bebai, ez? Eta beraz, ez da ausazko auzi bat, testuinguru ekonomiko, politiko eta sozial oso konkretu batean ematen da, eta honen irakurketa on bat egin ahal izateko eta ondorio politiko batzuk bai atera ahal izateko honi erreparatu behar diogu. Entzuzen, azkeneko ideia horri heldu nahiko nioke, ze askotan justifikatzen da praktiko hau, nolabait hori seme-alabak edukitzeko edo familia bat osatzeko zailtasunak dituztenentzako aukera bat izan daitekeelakoan, ez? Zer deritzozu honen inguruan? Bai, hor, nik uste nagusi edo batez ere seinalatu behar dena da, fenomeno honek emakume langileon gaineko esplotazioa eta umen salerosketa imentzen eta legitimatzen duela, ez? Hau da, emakumeok erreprodukzio makina gisa indartzen gaitu, horre gure zapalkuntzan sakontzen duelarik, eta umeen eskubideak ez dira inondik inora, ez bermatzen, ez errespetatzen, merkantzia hutxera mugatuak gaitira, ez? Horren aurrean, zuk esan duzun bezala, askotan esaten da, guztiok eskubidea daukagula familia bat osatzeko edo gure ametxetako familia izateko, eta hor kolokan jarri behar dena da, hori familiaren irakurketa oso zurrun eta kontserbadore izateaz gain, nola den posible eskubide horrek umea bera zaindua izateko edo emakumeon eskubideak bermatzeko eskubide hori edo gainditu izana, edo bigarren plano batean geratzea horren aurrean. Gainera, kontuan izan behar dugu fenomeno hori eta oso modu ebidentean gainera
klase auzi batek zeharkatzen duela goitik bera, ez? Izan ere, horretara jotzen duten emakumeen gehiengoak pobrezia gora batetik ateratzen dute, bestela nork egingo luke egoera eta prozesu gogor horretatik pasa, ez? Horbe bai, Ukraina, India edo Israel bezalako adibideak ditugu, ez? Interesgarriak aipatzeko, finean aurrekari bat bai markatzen dutelako, merkatu honen jarduteko moduari dagokionez. Eta hor aurkitzen ditugu, baldintzametan penagarriak dituztela, eta horren eskubideak ez direla bermatzen inondik inora, ez? Adibidez, Ukrainian debekatu dute erretzea, harreman sexualak eukitzea, haien kabuz botikak hartzera, baimenik gabe bidaiatzea, ileatindatzea, horrelako beste hainbeste adibide. Horri guztiari gehituz, kontratuan aurkezten ez diren baldintzak, errespetatzen ez badira, zigortuak direla ekonomikoki, ez? Hor bestalde, Indiaren kasuari dagokienez adibidez, ez? Emakumeak aterpetxetan mantentzen dituzte, ugalkortasun eta hormonal tratamenduak irauten duten bitartean, eta beraz ez dute harremanik euren familiarekin, ez euren inguruarekin, ez? Eta ja Israelen kasua bai aipatzearren, hor aurdun dauden amek kalteak jasaten badituzte, aurdun aldian zehar edo erditzerako momentuan ez daukate konpentsazio ekonomikorako inongo aukerarik, ez? Suposatzen duena, adibidez, umea hilik jaiotzen bada, ez dutela inolako konpentsazio ekonomiko hori jasotzen, edota gurasoak izango diren horiek momentu batetik bestera utzi nahi badiote prozesu horretan parte hartzeari o lo que sea, pues emakumeak bere gain hartu behar ditu ondori horiek, ez? Argi geratzen da beraz, klase auzi horretan aberazten dela beste klase sektore bat dela, ez? Hau da, kasu honetan agentziak eta enpresak. Hor, datu bat aipatzearren, 2022an 115.000 milioiko euroko etekinak atera zituzten. Bai, egia da, batzuek problematizatzen dutela, ez? Merkantilizazioaren merkatu hau, baina nolabait ere, aterabide baten moduan ikusten dute, baldin eta modu altruistan egiten bada, ez? Fenomeno honek betetzen duen edo egiten duen ekarpen soziala dela eta. Eta maila instituzionalean ere, bai ikusi ahal izan dugu, Ciudadanosek, PPek edota duela urte batzuk EH Bilduk ere, proposamen hau mahai gaineratu zutela ere, ez? Modu altruistan egitearen aukera hori edo. Modalitate altruistaren muga edo ezintasunaren adibide oso argia daukagu adibidez, Erresuma Batuan bertan, non modalitate hau onartu zenetik bi ondorio oso argi identifikatu diren, ez? Alde batetik, amatasun subrogatuaren erregulazio altruista honik ez duela dagoen eskaria asetzen, hau da, oso emakume gutxi ikusten dutela euren umetokia tartean motivazio ekonomikorik ez badago, eta bestetik praktika hau zilegi bihurtu eta egingarria den ideia hori zabaldu zenetik, zerbitzuaren eskatzaile asko eta asko Erresuma Batutik kanpo bilatzen dituztela baldintza onuragarriagoak, bai termino ekonomikoetan eta segurtasun juridikoari dagokion, ez? Eta zentzu horretan, eta zalantzari gabe, besteen kontzientziak baretzeko beste elementu eta merkatu estrategia bat bezala identifikatu behar dugu, ez? Hau da, voluntarismoak eskaera bermatzen ez duen enean, bere forma merkantilera zabaltzeko aukera hori indartzeaz gain, merkatu gizartean altruismoak etengabe horretatik dirua lortzeko aukera sortzen du, ez? Eta, de hecho, jada gertatzen da hemen Euskal Herrian klinika pribatuek praktika reproduktiboen monopolio guztia dutela eta obuluen donazioa esaterako eskutuan ordaintzen dela, ez? Honekin batera eta aurreko galderan aipatutakoarekin loturan, azpimarratzea bebai, emakumeok objektibatzen gaituen praktika bat eskubide bat betetzeko formula gisa planteatzea guzti zentzugabea eta zinikoa dela, ez? Umeak izatea ez da eskubide bat. Hau da, nahi bat ezin da eskubide kontzeptuen baitan justifikatu interes pertsonal batzuk asetzeko, ez? Eta elkarrizketari edo amaiera emate aldera, uztailaren 20irako Itaiatik beste mobilizazio baterako deia luzatu duzu, ez? Bilbon ere, bertan egingo den beste kongresu baten hasieran.
Kasu honetan, haurdunaldi subrogatuko emakumeen lehenengo kongresu internazionala egingo dute, eta testuinguru horren baitan, esan bezala mobilizatzeko deia luzatu duzu, ez? Azaldu iguzu pixka bat, hau. Hor hasteko eta mobilizazioaren zentzua berako katze aldera, adierazi behar da, aipatu duzun kongresu hori, Alokairu Sabelen enpresa horietara jotzen duten guraso elkarte bat kantolatu duela, ez? Horregia da, askotan enpresa eta agentzia horietan kokatzen dela fokoa, baina gurasoak erreprodukzioaren gaineko industria guztionetan agente klabe bat izateaz gain, bebai prozesua bera normalizatzeko, legitimatzeko eta adulkoratzeko estrategien artean pieza ezinbestekoa dira, ez? Eta hori oso modu argian ikus daiteke Alokairu Sabelen enpresa eta agentzia webgune eta orrialdetan non gurasoek komentario asko uzten dituzte agentziei eskerrak emanez euren desio eta nahi hori betetzeko lagun, indispensableak izan direlako, edo eta adopzioaren aurrean Alokairu Sabelen agentzia hauek eskaintzen duten bermeak edo adieraziz, eta bar, ez? Orduan, honen aurrean eta fenomeno honek izan dezaken normalizaziorako tendentziaren aurrean, beharrezkoa ikusten dugu oso argi izatea zeinentzako den onuragarria eta nor kaltetzen duen, ez? Izan ere, askotan termino oso individualetan eta moraletan kokatzen da auzi hau, ez? Norbaiten desio edo nahi horren diskurtsan, eta uste dugu termino orokorragoetan argi izan behar dugula zerk eragiten duen fenomeno hau da, norentzako den onuragarria eta ze harreman sozial indartzen ditu, ez? Aipatu dugu, emakumeen gaineko irudi objektibizatua, erreprodukziorako makina baginaren irudi hori, umeen deshumanizazioa, eta horrelako fenomenoak indartzen dituela finean fenomeno honek, ez? Horregatik guztiagatik, zuk esan duzun bezala, uztailaren 20an, kongresuaren testuinguru horretan, arratsaldeko 3etan, mobilizazioa ditu dugu Azkuna zentroaren aurrean, bertan ospatuko delako kongresu hau, egoera hau salatzeko, arduradunak seinalatzeko, eta irakurketa politiko bat mahai gaineratu ahal izateko, ez? Eta beraz, bertan parte hartzeko deia ere luzatzen dugu hemendik. Honekin itxiera emango diogu saioari. Eskerrik asko naia gaur emandako azalpenengatik. Ongi joan dadila gai honen inguruko lanketa guztia. Eta esan bezala zuei ere uztailaren 20ko mobilizazioan parte hartzera animatzen zaituztegu. Hurren arte.